Ariketa honetan eskatzen digute diseinatzea zirkuitu bat egiten duela hauxe. Ja, onartzen ditu zirkuitu honek lau biteko bi zenbaki, A eta B sartzen zaizkio. Eta irteeran Z, beste lau bit ditugu, eta Z-an izan beharko dugu. A, B baino altuagoa baldin bada, handiagoa baldin bada, irteeran batera jarri behar ditugu. Irteera guztiak batera jarri behar ditugu. Bestela, A, B baino txikiagoa edo berdina baldin bada, irteeran B zenbakia izan beharko dugu. Zerraroa. Gero esaten dute erabili konparadorea, konparadorea argi dago, zeren konparatu beharko ditugu bi zenbakiak, eta ez dakiz zer, ez dut irakurri behar, zeren honek egin behar digu gehiago nahastu. Hau ez dut irakurri, eta hasi benez, zirkuitoa pensatzen, eta pensatu horretik ere, niri gustatzen zait, zirkuito honek dituen gauzak, hemen marrazten dira. Bi zenbaki onartzen ditu sarreran. Venga, bi zenbaki. A, lau biteko bi zenbaki A, hemen A3, A2, A1 eta A0, onartzen du ere bai B, noski, konparatu beharko ditu, eta gauzak egin beharko ditu beraiekin, B3, B2, B1, B0, eta irteeran, hemen jarriko ditut, venga, irteeran, Z bezala, hemen Z3, Z2, Z1, eta Z0 izan behar ditugu. Eta zer izan beharko dugu hemen izan beharko ditugu. Edo B zenbakia, edo hau altu edo bat. Ja, A, altuago baldin bada, Z3, Z2, Z1, Z0, nahi bakarrik pentsatzen, Hemen izan beharko dugu bat. Eta bestela, A txikiago edo berdina baldin bada, hemen izan beharko dugu B3, B2, B1, B0. Bueno, nik usten duzu hemen iguale, ez dakit, honek kontrolarik eta antzeko zerbait da, hau ez? Eta kontrola hau, konparadoretik hartu beharko dugu. Osea, hau altuago baldin bada, hau izan beharko dugu. Orduan hau kontrol bezala da, ze bezala, o altuago baldin bada. Konparatuko ditugu, konparadorea jarri behar dut hemen. Ja, venga, jarri dezagun konparadorea. Hemen jarri behar dut, eta gero konektatuko ditut gauzak. Horrela ingo dut handi isoa. Kontroloa. Konparadorea. Konparadorea argi izan beharko duzula, honek onartzen ditula bi zenbaki. A zenbaki bat, beste bat, B zenbaki bat. Hemen beste sarrera hauek serien konektatzeko ez ditu jarriko, eta irterak ditu 3. Bat, bi eta 3. Hau aktibatzen da A altuago denean, hau aktibatzen da berdinak direnean, eta hau aktibatzen da txikiago baldin badira, osea A txikiago da baldin bada B baino. Orduan, venga, konparatu ditzagun bi zenbaki hauek, horrela konektatu behar ditut. A eta B konparatu behar ditut. Eta informazioa ematen digun kontrola zein da. Bera, hau altuagoa denean, hemen txeukat, hau batera jarri behar zaigu. Bestela, beste bi baldintza hauek betetzen baldin badira, edo hau zeroa egon behar da. Beraz, ikusten duzue, hau dela behar dugun kontrola. Osea, behar dugun kontrola, hauxe da. Eta hau daukagunean, hau betetzen denean, hau da bat eta hau da 0. Bueno, egia taula hau horrela atera zait, normalean alderantzin jartzen dugu. Baina, irtera hau, denean bat, nahi dugu bat. Altuago denean, nahi dugu hemen bat izatea. Kontrolarik eta bat, ez? Eta kontrola hauxe izango zen. Ikusten duzue, lotura. Konparadorea eta gure kontrolariketaren lotura hauxe izango zen. Piskat pensatzen baduzu, ikusiko duzu horrela betetzen dela. Orain, hemendik aurrera, sarrerak A, B eta C. Hau da kontrola. Kontrola. Neko bagenu zirkuitu bat egin hemen hau betetzeko, horrela konektatu beharko genituzke, Z3, Z3 zer da? Z3 da. Kontrola hau, C hau denean 0, B3 izango genuke. Edota kontrola denean bat, behar dugu bat. Beraz hau, Z2 antzeko zerbait izango zen. Kontrola denean 0 behar dugu B2. Bestela, kontrola zuzenean denean bat jarriko dugu. Z1 izango zen kontrola denean 0, B1, bestela, kontrola denean bat, bat. Eta Z0 berdin, kontrola denean 0, B0, bestela, kontrola bider bat. Zirkuito beharko genuke hemen, sarrera bezala izango genuke C eta B. C eta B, guazen C eta B sartzera. B3. B2. Itxun pixka bat.
Bueno, buelta naiz, bagemintzan B zenbaki hauek onutza ekartzen, gauzak argiago ikusteko. Geratzen B hauek eta C honekin zirkuito marrazten badut hemen, hau marrazten badut hemen, izango genuke zirkuito. Baina eskatzen digute hause, bi sarrerako lau multiplexore erabili. Baia. Bi sarrerako lau multiplexore. Bi sarrerako multiplexorea, nola da? Txikixo ingo dut, ia. Bi sarrerako multiplexore, horren txikia? Venga, bai. Bi sarrerako multiplexore batek onartzen ditu bi sarrera, kontrol bat, eta irtera bat, mux, S0, S bat, eta hemen kontrola, eta honek egiten duena, 0 denean hemen dagoen hemen jarri, eta bat denean hemen dagoen hemen jarri. Eta honen egia taula da horrelaxe kontrolaren arabera, 0 eta bat denean, irteeran, Y-koa, izan behar dugu hemen S0 eta hemen S bat. Ikustezu ze antza duen honek, ze antza duen honekin eta honekin. Pues erabili behar dugu multiplexore bana, hau egiteko. Marraztu behar ditu lau multiplexore hemen, ia. Lau multiplexore, kopiatuko ditut hauek. Holaxe. Bat. Ia laura sartzen zizkian. Bi. Hiru. Eta hausiek erabili behar dugu kontrol horren arabera, emateko edo gauza bat, edo beste bat. Orduan, konektatu behar dugu kontrola, kontrolera. Eta eragin behar diogu kontrola denean 0 pasatzea nahi duguna, B, eta denean bat pasatzea batak. Orduan, konektatu ditzagun, kontrolak, hola zen, multiplexo guztiak kontrol berdinakin, eta hauek, C denean 0, nahi dugu behiru izatea irteeretan. Eta hauek konektatu behar dugu ere bai, honotza. Hauetara, irteeretara. Hau. Baxen, bizkat zakarrak eratzen nahi zaizkit, baina bueno, ikusten da. Vale, eta kontrola denean 0, nahi dugu kontrola denean 0 edo hau betetzen denean, B3 izatea. Orduan konektatu beharko egin dituzke hemen, B3 zenbakia, B zenbakia, B3, B2, B1, eta B0 pasatzeko Z3, Z2, Z1, Z0ra. Orduan B3, hauxe, B2, hauxe, B1, eta B0. Holaxe. Eta bestean zer konektatu beharko dugu? Pues, hau denean bat, handiago denean nahi dugu hemen bat izatea, orduan hauek batera konektatu, eta listo. Badaukagu zirkuitoa. Nahiko zirkuito